Basoako ahotsak saioan Jose Luis Treko dugu gurekin eta datozen minatoetan Oskarbi taldearen inguruan hitz egingo dugu. Eta elkarrizketarekin hasteko Jose Luis konta iguzu, 55 urte dira Oskarbi taldea abiatu zenetik, ordutik imaginatzen dut, ibilbide luzea dela eta ezin duela edonork hori esan, ez? Ez, nik uste euskal kantagintzan Oskarbi taldea dela talde bakarra, hainbeste iraun duena, eta bakarraren artean meritu ertzuti. Zer nahi dute, ez dok 13 formatu genuenak eta ibili ginenak, bi artista gaude, Oskarbi eta Benito Lertxundi. Primeran. Eta sorrerako testu ingurua eta egungo testu ingurua ez dute bat ere zer ikusirek, ez? Guztiz desberdinak dira. Bai, dena bezala kantagintzan eta musika munduan ere aldaketak izan dira. Eta noski, Oskarbi taldean ere naiz eta beti aria mantendu, aldaketak izan ditugu bai jende aldetikan eta bai musika aldetikan. Denbora luzea izan da, baina tarte horretan pandemia bati aurre egitea kostatu zaizue, ez dakit zuen taldeari nola egin dizuen edo garai konplikatu honi nola egin dio zuen aurre. Bai, eragin digu, ez, baina nik uste lehen urtean adibidez 2021 eman dituen 5 kontzertu eta hori talde batentzako ez da erresa, kontestu hortan. Eta bestalde, lehenengo 2020an ingenuen batez ere kanpoan ez ginen ibili, baina barruko lan egin genuen, ez? Eta disko berria preparatzen aritu ginen eta grabazioak egiten. Hortan baliatu dugu denbora hori guztia. Ez dakit da, denboralde hori amaituta dagoen eta normaltasunera itzuli zaretera nabaritu duzuen edo nola sentitzen duzue zuek hainbeste esperientzia izan da gainera? Bueno, momentu honetan bai, esan dezakegu kontzertu desiente ditugula eta horrek esan nahi du normaltasun batean gaudela. Baita ere lagundu digu disko berriaren aurkezpenak eta horrek eman digu bultzada txiki bat. Horixe da. Eta taldean okerrez banago kide irundarrak dauzkazue, konta iguzue pixka bat gu hori irunero aldizkaria garenez, Oskarbi talde honetan ze kide irundar dauzkazue? Bueno, momentu honetan gutxienez bi irundar daude taldean. Gontza Ginarra eta Biana Lekuona. Eta beste bat Ondaia bizi da, Iñaki, baina Irunen bizita egiten du baita ere. Vale. Eta orain arte jarraitu duna Maite López Arbina, gurekin jarraitu du biolin jotzen da, baina ama izan denez utzi du taldea momentu honetan, baina hori irundarra da. Vale, primeran, horrekin gelditzen gara. Eta okerrez banago, taldean lagun giroa nagusi da, ez imaginatzen dut hau ere lagungarria izango dela, hainbeste denboran zehar, irauteko ez, azkenean familia moduko bat zarete, 55 urteren ostean, ez? Esaken ez dake 5-6 taldekide laguna gehala eta urte pila damakilu elkarrekin. Beste 3-4 hortan aldaketak egin ondo dira, atzok aldein dute, besteak etorri dira, baina basea mantendu da eta horrek lagundu du taldea irautea eta gauza berriak egitea. 2021an 12. diskoa kaleratu zenuten, kantua zuei izenekoa. Konta iguzu, ez dakit erraza izan ote den azken hau argitaratzea edo pandemiak hortan ere nolabaiteko eragina izan ote zuen? Izan du eragina bai, nola ez. Ez da hainbeste sorkuntza, sorkuntza mantendu dugu, baina grabaziotan bai, zeren estudioa joteko pandemia bete-betean izan ginean eta baldintza nahiko estua zeuden. Eta batez ere, abesbazakin grabatzeko, loinaz abesbazakin grabatzeko, arazoak izan genitun. Zeren, Oskarbi taldeko 10 kide, gehi beste 35 kide elkarren grabatzea oso zaila da. Teknikoki eta pandemiakin are eta zailagoa. Noski. Eta kasu honetan esan dezakegu ez, abesti gehienak zuek propioki sortuak direla. Ez dakit, hortan esperientzia ere nabaritzen den, hau da, 55 urteren ostean erresagoa dute den norbera abestiak sortzera animatzea. Bueno, Oskarbi taldearen ibilbidean izan da, nik uste nagusiena euskal kantu herrikoiak guk kantatu eta jendeari ezaguraztea. Hoi izan da ardatz nagusietako, ez? Eta beste ardatza da sorkuntza propioa, poesiatik abiatu eta gero kantu berriak egin. Eta azken disko honetan, azken esparru hori batez ere, ez? Herrikoi kantuak bat bi dira, beste guztiak sorkuntza propioa dira. Eta hori izan da kantua zuei diskoaren ezaugarri nagusiena. Eta nolako harrera izan du diskoak, ez dakit publikoak balakoriko esperote zuen edo benetan gustatu ote den? Bueno, hori neurtzea ez da oso garreza ez, baina guk publikoa nahiko, betikoa da eta nahiko mugatua izango da, ez? Kultokoa izango nuke. Eta nik uste jarrera ona izan duela orokorrean.
primeran. Eta ez dakit zentzu horretan, hasi zinetenetik, zuen musika estiloa edo askaldatu den, edo lerro berean mantentzen saiatu altzareten. Bueno, lerro batzuk betikoa dira. Eta Euskarbiren ezagora nagusia dira ahotsak garela, hasieratik ahotsak, ahots talde bagea. Eta azken aldea, instrumento gehiagokin lagunduta. Hori izan da, esango nuke, oinarria. Eta gero, batez ere, kantuak lantzeko era, berezia edo ia bakarra, ez? Gu normalean ez gara partituratik abiatzen, baizik eta melodia bat sortzen dugu, eta hortikan egiten ditugu ahotsak, eta sorkuntza ensaiotan gauzatzen da. Sorkuntza bai ahotsetan, bai instrumentuekin, proba egiten ditugu, eta hain datozen musikari, gazteak berriak, pixkat gatzen dira. Eta partitura ez daukagu. Eta orduan partiturak egiten ditugu, behar delako, ez? Adibidez, autoretako egin behar dira partiturak, eta horako gauza baino. Ostela, azken aldea partiturak gehiago erabiltzen du gila da. Baina normalean gu beti belarriz edo improvisazioz iztik. Primeran, eta ondo aipatu duzun moduan, hor abesbatza edo talde berriak datozte ez, duela gutxi adibidez diga abesbatzarekin kontzertua izan zenuten, konta iguzu, nolakoa izan zen esperientzia? Benetan diot, oso esperientzi polita izan da. Zergatik, Euskarbi taldea bezalako talde, esango nuke heldua, eta gazte taldeak 20-18 urtekoekin, izan da oso, ez dakit, esperientzi polita. Beraien dinamika eta guren esperientzia lotu, eta lehenengo egunetik oso ondo komondo ginen, eta esan nion zuzendariari, orain arte izan ditugu abesbatza desentekin, kontzertuak, eta hauekin izan da lotura hasieratik, eta ulertu gea primeran, eta ensaio gutxi ditugu egia da. Ze ondo. Eta hortaz ikusten dugu, hori, Euskarbi taldeak kolaborazioetarako eta elkarlanetarako prestutasuna duela, ez bakarrik bere musika propioa sortzeko, baizik eta besteekin elkarlanean eta gauza konpartitzeko, ezta? Bai, azken urte hauetan batez ere berrikuntza izan da egin ditugula partitura, 5 partitura ditugu abesbatzekin kantatzeko. Eta hortan gabiltza, herri abesbatza diferenteekin, eta baina baitugu 3 kontzertu eta udazkenan beste 3 izango ditugu, herri diferentetako abesbatzekin harremana. Horrek suposatzen du lana gehiago, beraiken ensaiatu, herrietara joan, baina guretzako beste zea bada, beste mundu bat. Eta abesbatzari ondo datorki baita ere, ezatik. Atera dira pandemiatik, asko ez dakit zer egin, eta gurrik kantatzea gauza nobedosua da. Eta horrek ematen dio baita ere, beraien indar berri bat. Noski. Eta kontutan hartuta elkarrizketa hauek apirilaren batean argitaratuko direla, konta iguzu, zeintzuk dira Euskarbi taldearen hurrengo konpromisoak, kontzertuak edo hitzordu garrantzitsuak kontuan hartzeko. Bai, aurten izan ditugu 4 kontzertu, eta hurrengoa apirilean izango dugu Lazkaon. Lazkaon hango kantaka abesbatzarekin batera. Hurrengoa izango dugu aberroatzen naizen Eibarren, Koliseo Antzokian, hango abesbatza batekin. Sostoa abesbatzarekin, hori ekainaren 18an. Uztailean Oiartzunen, Loinaz abesbatzarekin, Oiartzungo Elizan. Eta gero, udazkena baitu hitzartuak 3-4, handik ez dugu data jarria, baina bai, Arratsaldeetako abesbatzarekin, Atarrabiako abesbatzarekin, Gernikakoarekin, handikan baitugu desente bai. Hitzortuak beraz ez zaizkizue falta, eta elkarrizketarekin amaitzeko beti etorkizunera begira amaitzea gustatzen zaigu. Ez dakit nola ikusten duzuen etorkizuna, hau da, zerua Euskarbi ikusten aldu zuen, edo hortikan lanbrotuta edo pixka bat konplikatua ikusten alden etorkizuna. Talde guztiak dute bere hasiera eta bukaera, eta Euskarbik izango du, hori hala izango da. Ez dakit ze beharri, lehen esan ziguten azken aurreko diskoaren amaieran, azkeneko disko izango zela eta beste bat grabatu dugu. Eta nik uste kasu honetan ere beste bat izango dugula bidean, baina momentuan ez dugu epe fijo hori jarri. Primeran, Jose Luis, mila esker zure hitzengatik. Galdera garesiak izan dira.